Kaixo ikasle, zer modu zaude? Bueno, gaur angeluen bidezko biraketa azalduko dizuet. Demagun, hemen dudan hau, iparrorratz bat dela. Iparraldea hemen dago, hegoaldea, ekialdea, mendebaldea. Kasu honetan, iparrorratzaren orratzak iparraldea seinalatzen du, ikusten duzuen bezala. Baina orain, biraketa hau egingo bagenu, eta ekialderantz begira geratuko balitz, zenbat angeluko biraketa egin du? Honi 90 graduko biraketa egin duela esaten diogu. Aurreko gunean ikusi genuenean, hemen zirkulo erdi graduatua begiratzen baldin badugu, 90 graduko biraketa hori izango litzateke, zirkulo osoaren laurden bat. Demagun orain, ekialdera begiratu ordez, gure iparrorratzak iparraldetik hegoaldera begiratzen duela. Hau da, zirkuloaren bira erdia egin du. Badakizue zenbat graduko bira den, zirkulo erdiko bira? Zehazki 180 graduko bira. Hau da, gure zirkulo erdi graduatuak duen zabalera berdina. Baina pentsa dezagun orain, iparraldetik bira osoa emanez eta mendebalderantz bira egiten duela. Hau da, hemendik hasita honaino. Badakizue zenbat graduko bira den hau? 270 graduko bira da. Eta berriz, bira osoa ematen baldin badu, hau da, hemen hasi eta bira osoa egin eta berriro posizio berean geratu. Zenbat graduko bira egin du? Aurreko gunean ikasi genuen bezala, 360 graduko bira da bira osoa. Bueno, hau ikusita, orain azalduko dizuet adibidez erlojuarekin. Beste bi adibide jarriz. Demagun, erlojuan 8:30 direla. Eta gure orratz luzea begiratuko dugu. 8:30-etatik. Zenbateko bira egin du? Hasieran hemen zegoen eta ondoren hemen geratu da. Beraz, badakizue zenbat graduko bira egin duen? 370 graduko bira. Eta berriz hemen baldin badago, 3 eta laurdenetan. Demagun, zehatz-mehatz eta laurdenetan dagoela. Eta bira honaino egiten badu, zenbatekoa izan da, hemendik honako bira? Zehazki, 90 graduko bira. Bueno, espero dut ulertu izana. Orain, traslazioak azalduko dizkizuet. Kaixo lagunak, orain traslazioak azalduko dizkizuet. Traslazio bat da, irudi bat, tokiz aldatzen dugunean. Baina, toki aldaketa hortan, ez da ez tamaina, ez orientazioa aldatzen. Hau da, forma berdina beste toki batean irudikatuko dugu, biratu gabe, edo tamaina aldaketari gabe. Adibide batzuk egingo ditugu. Zer egin behar dugu traslazio bat egiteko? Lehendabizi, identifikatu behar dugu ze puntutatik abiatzen den gure irudiaren gezia. Kasu honetan, hemendik abiatzen da. Eta ondoren ikusi behar dugu nora garraiatu behar dugu. Kasu honetan, geziaren bukaerara, puntu hontara. Ikusiko dugu zenbat laukitxo mugitu den. Kasu honetan, 10 laukitxo mugitu da. Beraz, puntu hau, 10 laukitxo aurrerago geziak esaten digun tokian irudikatuko dugu. Gauza bera egin behar dugu gainerakoekin. Beraz, hau ere
14 aurrera egingo dugu, hau ere 14 aurrera, hau ere 14 aurrera, eta horiek guztiak elkartuz, gure lauki berria irudikatuko dugu. Bigarren adibidea. Hemen ere hasierako puntua hartu eta ikusiko dugu non jarri behar dugu. Kasu honetan puntu hontan. Eta hemendik irudia irudikatuko dugu. Hemen zer egin dugu alde hontara 3 marra. Marraztu, hemen ere 3 marratxo. Hemendik gora 2 bakarrik, beste 2. Hemendik gora ere 2. Eta begira hemen ze forma dagoen, horrelako itxura, hemen ere gauza bera egingo dugu. Eta ikusten duzuenez, gure irudia trasladatu egin dugu. Azkeneko adibidea, hau zaiena da. Lerro diagonalak daudelako. Identifikatuko dugu jatorrizko puntua eta geziaren puntan jarriko dugu. Ondoren, hemen 4 marratxo aurrera egingo dugu. Eta ondoren, 2 alde hontara eta 3 gora. 2 eta 3. Orain puntu guztiak elkartu eta gure triangelu berria lortuko dugu. Bueno, espero dut ulertu izana. Animo ariketekin, ea ongi egiten dituzuen. Muxu bat.